Euskadin ez dugu ospitaleko farmazietan kopogorik ezarriko, ez gatoz bat osasun ministeriarekin eta horrela jakin arazi nion atxo bertan, Ana Mato Espainiako ministrari. Telefono hitz egin zuen atzo Jon Darpón sailburuak ministroarekin, eskatu dio bertan behera uzteko neurri hori eta aztertu dezala erkidegoetako osasun sailburuekin. Ana Matok aurrera egiten badu, Jaurlaritzak helegitea aurkeztuko du ministerioan eta auzitara joko du ondoren. Horretarako bide legalak aztertzen ari dira jada. Sailburuaren ustez, neurria bidegabea da eta Euskadiren eskumenak urratzen ditu beste behin, eta gogoratu du Auzitegi Konstituzionala koordainketa zebazpena emateko dagoela. Eta neurriak, gainera ez du balio izango osasun sistema jasangarriagoa egiteko, guztira 43 botikari eragiten die eta 200.000 € aurreztuko lirateke. Osasun sailak azpimarratu du gaixotasun larriak dituzten gaixoei era arbitrarioan eragiten diela. Arazo berbera tratatzeko, pazienteek ordaindu beharko dutela zein medikamentukin tratatuta dauden arabera. Gure usteuz, hau ekitate eta aukera berdintasunen kontra dago. Eta ez da kasu bakarra, adibidez, botika bera gaixotasun batzuetarako ordaindu beharko da eta beste batzuetarako ez, edota ospitalean emanez gero 110 ordainduko du gaixoak, baina botikan erosita 140 gutxienez.